niretzat entzutea baino gehiago nik musika entzuten dut, eh? Baina bai, niretzat sendagaia da gehiago sorkuntza. Bueno, musika orokorrean, ze entzuten entortzen naiz, da ba, beti moitzizkizu gauzak, ez? Musikak, letrak, melodiak edo. Eta nire kasuan, niretzat sendagaia batez ere da sorkuntza. Sortzen dut barruan dauzkan gauzak ateratzeko edo. Eta normalean etxean sortzen dut beti sofan sortzen dut, sofan edo ohe gainen eserita eta manta batekin tapatuta. Eta beti sortzen dutela. Eta jendeak sortzen du igual horri kuadernoan, eta porra bat dut egitzen. Nik normalean beti buru sortzen dut eta juten ez ordenagailuan jartzen. Mm-hmm. Eta txoia jartzen dut pixean nervioz. Gaur egun euskal musikan kontsumitu dezakezu nahi dezun estiloa, denak daude. Alde hortatik ondo ikuste dut euskal musika eta kultura, ez? Ze daude gauza gero eta berri gehiago, gauza pila bat daude, musika pila bat dago. Alde hortatik ondo. Gero, kontsumitzerakoan ez dakit da, gauztet moda bat erderaz hitz egitekoa eta erderaz kontsumitzekoa nik ere ukinun, eh? Txinkigo edo gazteago nintzanen, nire entornoan asko kontsumitzea. Euskeraz. Baina bai ikusten dut, ba, adibidez, musikariak ikastetxetan etortze garen, eta hola, gutxi kontsumitzen dutela euskal musika. Noski hortarako etortze gara, ez? Mm-hmm. Ba, ikusteko baita, ba, estilo guztia daudela, aldala musika egin eta bizi. Mm-hmm. Kontsumitzen da, baina nahi baino gutxigo ikuste. Bilatu behar dezula motibatzen zaitun talde bat edo motivazio bat, ez? Ze igual popa edo nik iteten musika etzaio gustatzen, baina igual gustatzen zaio rocka, edo gustatzen zaio folka, edo gustatzen zaio beste reggaetoia. Ni saiatzen naiz erakusten Euskal Herria badaudela gauza gehiago, badaudela gauzak ondo indakoak, badaudela gauzak politak, maila agola.